aocha.info. Goizeko lauterdietan, Iruñeko industriagune batean elkartu gara 30 pertsonen inguru. Autobus batek Madrilera eramango gaitu. Goizeko 10:00 Espainiako Entzutegi Nazionalean hasiko da beste behin 28 euskal gazteen aurkako epaiketa. Beraiekin bidaia hau egin nahi izan dugu. Horrelako epaiketa batek suposatzen dituen kostu ekonomiko eta pertsonalen inguruan aritzeko. Imanol Salinas auzipetuak oso ongi ezagutzen ditu ondorio horiek. Loiolan eraiki zen azkegunean parte hartu zuen, epaiketan parte hartzeari uko eginez. Horregatik, hilabete bat baino gehiago emandu espetxean. Hala eta guztiz ere, epaiketa honek borrokan jarraitzeko emanduen aukera azpimarratzen du. Karga bat da, zigor bat da epaiketa bera, baina baita bada aukera polita, ez? Epaitzen ari gaituzten legedi eszepzio legediaren aurrean, ez? Ba, gu baita jarrera militantea izatea, ez? Eta salaketa eremua bihurtzeko epaiketa bera, ez? Eta ez da damutzen hartutako erabakiaz. Kosto handiak izaten ari dira, espaitzetik pasa gara, baina ni uste dut ja behin hemen barruan sartzen zaituztela, irabaziak ere militante bezala eta pertsona bezala handiagoak izan daitezke kostoak baino, ez? Asko dira epaiketa hauen ondorioak, horien artean ekonomikoak. Zaila da gastuen estimazio bat egitea, baina auzipetu bakoitzak 4.000 euroko gastuari egin beharko dio aurre. Koste guztiak ni uste dut neurriezinak diela. Ikaragarria da zenbat eta nola joaten da dirua, hiri hontan egoten zaren egun bat bakarrik, ez, ja suposatzen du diru pila bat bazkaritan, alojamenduan, bidaietan, gero abokatuak, ze diru gutxi kobratzen dugu guk edo soldata daukagun eta zenbat diru gastatzen den inguru hontan, da pasada. Oiana López auzipetuaren amak aitortu digu ekonomikoki alegin handia egin dutela, baina bere iritziz okerrena lanaren gaia da. Bueno, pues a nivel económico, pues si hacemos lo que podemos también. Pues han hecho sus bonos, le damos dinero desde casa, porque su familia más cercana, le apoyamos y apoyamos a los que vamos en general. Y luego los trabajos, pues sí que le afecta. Porque ella al final ella está en la educación y ha optado por decir en educación que no le llamen este año. Claro, si le llaman en septiembre, que es cuando ha empezado el juicio, ¿qué fundamento de estar con los chavales en la escuela y pues a buscarse la vida como sea? Salinasek zuzenean bere lana galdu zuen. Gizarte zerbitzutan sakanan lanean nengoen eta zuzenean suposatu zuen lana galtzea. Ja epaiketa bera asko baldintzatzen zaitu, ni hori itzen naiz joan nintzela saltzea enkargatuari ba, zenbat egun eta nola antolatu behar genuen epaiketaren kontua lanean, eta hori itzen naiz hasieran esaten ziala, bai zuzatoz, arazoi gabe, ez dakiz zer, tal, ba, hartu behar dituzun egun guztiak, joan nintzen egutegiarekin, erakutsi nion, eta ez duen sinisten. Euskal Herritik 400 kilometrora egiten den epaiketa batean ez dira auzipetuak kaltetu bakarrak. Kaltetuak suertatzen diren beste batzuk defentsako lekukoak dira. Lagun eta auzokideak defendatzeko hartzen duten konpromesua oso handia da. Hau da Tarrabiako zinegotzi Mikel Oteizaren kasua. Eta ona etortzea zer suposatu digun, pues egia esan da kriston desajustea. Ez azken finean bakarrik guretzat, bakarrik egun batean etorri gara, eta egun horretarako ba, utzi behar izan dugu lana, aldatu behar izan ditugu gauza askotarako txandak. Oteizak salatu nahi izan du euren testigantzak entzuterakoan epaile eta fiskalak harturiko jarrera. Ez dutela inolako, ez dakit, arreta jarri interesarekin hartu. Ez nire testigantza baizik eta gaur etorri garen, pues, emai honetan ikusten diren lekuko guztiena, ez? Epaiketa bera auziperatu eta senidendako zigor bat dela uste du Atarrabiako zinegotziak. 21. mendean, mugiaraztea, hainbeste jende, hainbeste kilometro, hainbeste ordu, bakarrik 5 minutu edo gutxiago hitz egiteko iruditzen zait kriston atzerapena. Eta horri, gu bakarrik egun batean etorri garela, guri horrek suposatzen baldin badigu kriston eragozpena, zer esanik ez, egunero etorri behar diren auzipetu entzat, ez da? Horrela antolatzea, epaiketa horrela antolatu egotea, da, nahita egindako zerbait
mina emateko. Lankirrezanok epaiketak emozionalki dituen ondorioak ez ditu bazterrean utzi nahi, eta prozesu honetan babesa helaraztearen garrantzia nabarmendu digu. Emocionalmente es duro. La noto así, un poco revuelta. Entonces, si ella está revuelta, te revuelves también. Yo le digo, es que es por apoyaros, y claro, la respuesta es, si estamos apoyados, eso lo tienen muy claro, que están muy apoyados, pero queremos estar aquí. Es que son nuestros cachorros al final. Abenduaren 26an, mila lagunentzako elkartasun afaria antolatu dute Atortxurro jaialdiko karpan. Ekitaldi horretan parte hartzeko gonbidapena luzatu nahi izan du Resanok. Ba, esa para mí es importante, importante porque lo que me gustaría es que fuera más, que se abriera más gente. A ver si conseguimos abrir a más gente, a más cuadrillas que igual no estén tan directamente con los chavales, poco más. Porque tiene que ser algo bonito, es una faria cantus, ¿no? Una cosa que es una, va a ser un ambiente festivo dentro de lo mal que... O ya como también el relax, el decir, bueno, esto ya se ha acabado. Ahora esperar sentencia, pero con la gente que... Con gente, apoyados por la gente de los... De todo Iruñerría, a ver si lo conseguimos. Madril atzean utxita, arratsaldeko 5:30 dira eta luze joko du etxerako bideak. Datorren astean saio gehiago izango dituzte auzipetuek eta laster beste epaiketa batzuk hasiko dira Madrilen, amaierari gabeko gurpil zoroa. Ahotsa.info